Kaixo, bukatzen ari gara ikastaroa eta azalduko dugu azken modulo hau laugarrena nola egin daiteken. Azken moduloan gaudela, hasiko gara, horri hau irakurri, hausnarketa partekatuarena, galdetegia berriro erantzun, ikastaroaren ebaluazioa, hausnarketa partekatua, hau ikastetxe osoan egiteko da, hemen dago gida, eta ikastetxean egiten den hausnarketa partekatu hori igoko du beak. Eta azkenik, helburua da domina lortzea. Ikastaroaren atal guztiak bete ditugunean, domina emango digute, azken finean iruditxo bada, eta profilera joan, zure izen abizena eta domina agertzen diren irudia egin, horren pantalla irudia egin behar da. Portfoliora igo eta gero portfolioaren esteka jarri beste zeregin guztietan egin dugun bezala. Hori nola egiten dugu? Gure profilera joan, profila eta hemen agertzen da domina eta gure datuak. Orduan honen pantalla irudia egingo dugu. Orain gure portfolioan gaudela, laugarren moduluan domina jarri behar dugu. Bi klik, igo eta atera dudan pantalla irudia, eta horrela ziurtatuta gelditzen da, egin ditugula jarduera guztiak, irakurri dugula guztia, inkesta guztiak eta dana. Eta beti bezala, amaitzeko, argitaratu, ikusi argitaratutako webgunea, kopiatu, eta Moodleen dominaren zereginan gaudela, gehitu bidalketa, eta hemen itxatzi. Eta listo, ja bukatu dugu guztia, eta esan daiteke B1 profila badaukagula. Bueno, agur.